Eta gero batzutan hor kontra esan bat bebaize, gu gabit sortzen saio mota asko feminismotik eta askotan emakumientzat bakarrik edo bueno, emakume eta ertzeko beste identitate batzuntzat, ez? Eta orduan gabit sortzen saio mota horrek tani batzutan, dako zintzazioa, joneiak gizonekin ez do kantaitzen kasi. Mm. Osea, esan nahi dutena, ba, gabit zela guretzat plazatuk sortzen, baina aldiberian plazia hegemonikoak bere bidea jarraitzen dago eta hor guretzat ez da bil leku berri bat sortzen, da repente bi zirkuito oso desberdin eta ez dut esaten ez dominik binik elkar eragiten, ze azken plaze hegemoniko horretan be, ba, badoiaz gai batzuk sartzen eta presentzia bat hartzen, baina, bueno, nola bai guk gure mundu guk nahiko genuke moduko bertso mundu bat sortze, sortzen du, baina aldi berian bestian begura eragin, eta orduan hor batzutan sortzen da, tenzino bat, mm joango gara gure bolara guztiz, zemat, oza, zemat gure espazio horrek sortziari eta zemat eraldatziari jaba dauzen horrek. Eta.